Gauza hauek ez dira tontakeriak, benetan hartu behar ditugu. Kutsadura gure munduaren amaiera izan alda. Gure mundua oso ondo zegoen, baina gu oso txarto jarri dugu. Orain gure mundua oso kutsatuta dago. Kutsatzen dituen autoak erabiltzen ditugu, eta ez daude zuhaitz askorik. Gainera, ura, kutsatuta dago. Egin aldezak eguna da, fabrika gutxiago egin eta zuhaitz gutxiago moztu. Auto elektrikoak erabili, ura gutxiago erabili eta gauzak birziklatu. Horrela ura garbiago egongo litzateke. Gure mundua hobeagoa izango zen. Guztiok alaiagoak biziko ginateke eta gure mundua asko hobeago egongo litzateke.